Bueno, dependentziaz hitz egitean aurrez esplikatu behar dugu, bueno, lehenbizi guztioi etortzen zaigu adinduen arloa, ez? Pentsatuz laguntza bediela adinduentzat bakarrik. Esan behar dugu dependentzia hitz egiten nahi garenean, normalean pertsonak beste pertsona baten beharra duela eguneroko bizitzako ekintzak egiteko eta hori kontemplatzen duela dependentziak. Baina adinaz aparte beste ezintasunen bategatik pertsonak laguntza beharra duenean edo supervisio beharra ere dependentzia zariko ginak hitz egiten. Beraz hori pixkat ezberdin du, ez dela adinduentza bakarri, baizik eta gaixotasun bategatik edo ezintasunagatik beharra duten pertsonentzat. Begiratzen dena da dependentzia egoera hori egonkorra izatea. Hau ezinbestekoa da pertsona dependientea dela edo mendekotasun egoeran dagoela esateko. Beti ere gizarte oinarrizko gizarte zerbitzuetan, gure udalerriko asistenta sozialarekin egin beharko dugu eskaera. Lehenbiziko pausoa da balorazioaren eskaera egitea. Esaten badugu lege honekin eskubide bat bermatzeko pauso bat emantzela, beti ere gogoan eduki behar dugu ordea eskaera egin behar dela guk eskubide duen pertsona izateko, baina hau ahaztu gabe. Eskaera egin oinarrizko gizarte zerbitzuetan eta baloratzera etorriko zaizkigu dependentzia egoeran dagoen pertsona horren etxera. Esan behar da beti ere eskaera egin behar dela dependentzia egoeran dagoen pertsona erroldatua dagoen udalerrian. Eta hortik bideratuko dela ja prozesu guztia. Gutxirok gora bera epeetaz ari garen hitz egiten, esan genezake hilabete barrua mintzat balorazio behin da egoten dela. Behin balorazio hau egin da, esan behar dugu balorazio honetan baremo bat dagoela ezarrita. Hau, baremo hau bai Euskal Herrian eta Estatu Espainolean aman komuna da, ez da aldatzen. Hortik puntuazio bat ezartzen zaio pertsona horren dependentzia egoerari. Eta puntuazio horren arabera hiru gradutan eta maila ezberdinetan ezarrita daude dependentzia mailak. Legea hasi zenean martxan 2007an prestazioak eta zerbitzuak jasotzeko prioridade bezala eman zieten logika duen bezala dependentzia maila handiena duten pertsonei. Eta hortik 2007an eskaerak ja martxan hasita daude eta bai zerbitzuak eta prestazio ekonomikoak, baina esan behar da orain 2010-2011an hasiko liakela dependentzia maila baxuena duten pertsonak sartzen sistema hontara. Beraz, hauek baloratuta egon arren oraindik ezin izan dituzte prestazioak jaso. Ze lege honen ezarrera progresiboa ari da izaten eta bueno, bere denbora behar izan du martxan hasteko. Beraz, 2011an gutxi gora bera hasiko liake bat graduko mendekotasun ertaina edo dependentzia moderada esaten dugun mailan leudekeen dependentzia egoerak atendituak izaten. Zuzenean, esplikatzeko bati bat zein pertsona diren eta zein baldintza bete behar diren eskaera hauek egiteko, esan beharko genuke lehen esan duguna dependentzia egoera egonkorra izateaz gain, erroldatua egon behar dela gutxienez 5 urte, eta azkenengo 2 urte gutxienez Gipuzkoan. Eta baita ere lehen esan duguna, balorazio eskala hori pasatakoan, eman beharko dugu dependentzia egoera 3 gradu horietakoren batean, bestela ezingo dugu bideratu ez prestazio ekonomikorik eta ez zerbitzurik. Ezinbesteko baldintza da, dependentzia egoeran dagoen pertsona eta familiko zaintzailea batera bizitzen egotea. Bizikidetasuna begiratzen da gizarte zerbitzuetatik hasieran joaten garenean laguntza nahi badugu. Baita ere, noski, senidetasuna edo familiar izate hori begiratuko da eta etxeko bizitzeko baldintza minimo batzuk ere, habitabilidade minimo bat edukitzea ere bai noski.
Zaintzaileak, etxeko zaintzaileak, familiko zaintzaileak 18 urtetik gora izan beharko ditu eta baita ere zaintza hori emateko gai izan beharko da. Noski beste norbait zaintzeko, guk ere gure burua zaintzeko gai izan beharko gara, eh? Orduan baita ere zaintzaile diren pertsonak dependentzi graduren bat edukiko balukete, heliak ez lirakete gai izango zaintzaile izateko aldi berean, eh? Badu bere logika. Esan dugun bezala, norberak autonomo izan behar bai du beste baiten zaintza emateko. Laguntza hau, laguntza ekonomiko hau, gutxi gora bera, bueno, urtero kantitateak aldatu egiten dira, baina, bueno, maksimo bat esateko 500 euroko laguntza litzateke. Hau beti maksimo bat dela kontutan hartuz. Laguntza ekonomiko hauek, bueno, hiru laguntza ekonomiko dira eta hiruak esplikatuko ditugu, baina hirurak elkarren artean ez dira konpatible, eh? Hiruetako bat hartzea bakarri da posible. Eta lehenu esan dugun bezala, maksimo batzu daude ezarrita, tabla batzuia ezarrita daude, baina hartzailearen, hau da, dependentzia egoeran dagoen pertsonaren gaitasun ekonomikoari ere begiratu egingo diote. Hau zerbaitik da, ikusteko maksimo horretatik zenbat eman hartzaile bakoitzari. Hortaz, horregatik esaten dugu, bueno, maksimo batzu daudela ezarrita, baina beti dedukzio edo kenkari batzuk ezartzen dira, bai, gaitasun ekonomikoaren arabera, edo adibidez gero komentatuko dugu bezala, hartzaile hori zerbitzuren bat ari bada jasotzen, ba, adibidez eguneko zentro batera ari bada joaten, eta aldi berean prestazio ekonomikoa jasotzen, horre ere kenkari bat ezarriko zaio. Dependentzia egoeran dagoen pertsona egoitza batean badago, ez da posible familiko batek laguntza hau jasotzen, bere logika badu. Baina bestela beti izango da bateragarri, familiak ikusi beharko du nola gestionatu hori edo zein den beraien interesa. Bai zerbitzua eta prestazio ekonomikoa konpatible egin edo soilik prestazio ekonomikoa bideratu. Bigarren prestazio ekonomikoa aipatzeko, prestazio nolabait pixkat espezifikoagoa da. Zerbitzuari lotutako laguntza ekonomikoa deitzen zaio. Zertarako da bati bat zerbitzu publikoetarako, egoitza baten kasuan adibidez, zerbitzu hori jasotzeko itxaron zerrendan badago pertsona, hiru hilabete baino gehiago izanik denbora hau, egiten dena da prestazio ekonomiko honen bidez familiari laguntza eman zerbitzu hori zentru pribatu batetik bideratzeko. Bera litzateke, momentu konkretu batean, zerbitzu publikoetatik ez dagoen ez behar hori asetzeko rekursorik, ba, familiari nolabaiteko laguntza ematea. Diru kantidadez, maksimoa adibidez, hemen 800 euro ingurukoa da. Zerbait handixeagoa da, familiko zaintzarako prestazio ekonomikoa baino. Hemen ere lehen esan dugun berdina, kenkariak eta dedukzioak, bai gaitasun ekonomikoaren arabera eta abar. Eta hirugarren prestazio ekonomikoa litzateke zaintza pertsonalerako laguntza esaten dena, edo asistentzi pertsonalerako laguntza ekonomikoa. Hau kantidadez, baita ere 800 euro ingurukoa da. Zergaitik, bueno, neurri batean zaintza prestazio ekonomiko hau bideratuta bai dago, mendekotasun handia duten pertsonentzat, eta beraz, bueno, zaintzarako dedikatutako denbora eta kostua eta dena, ba, bueno, badu bere logika. Beraz, litzateke prestazio ekonomiko hau familiak kanpoko zaintzaile bat kontratatzeko laguntza, lehen esan dugun bezala, lehen prestazio ekonomikoak familiko bat denean zaintzaile jasotzen zen. Hau, alderantziz da, familikoa ezin da izan asistentzia pertsonalerako laguntza jasoko duena. Beti, kanpoko norbait kontratatu beharko du familiak. Eta, esan dugun bezala, hirugarren graduan edo gran dependiente, mendekotasun handiko pertsona izan beharko da. Baina, ezberdindu behar dugu, eta aipatu behar da, hau bati bat laguntza udagoela pentsatuta, normalean, 65 urtetik beherako pertsonentzat eta bati bat
bizitza autonomo bat emateko pertsonak ezintasun mota ezberdinen batengatik mendekotasun egoeran dagoena, baina bere bizi autonomo hori posible egiteko laguntza bezala. Zan diagun bezala ezin da familiko zaintzailea izan, kanpokoa da eta kontratu bidez bermatu beharko da harreman hau. Beraz, esan ditugun bezala, hiru prestazio ekonomiko hau daude, beti ere, ba, dependentzia egoeran dagoen pertsona horren interesak edo ezaugarrien arabera ikusi beharko da zen den egokiena bideratzeko eta hala adostu beharko da gizarte zerbitzuetatik. Jada, balorazioa egin zaionean gainera pertsonari, hor zehazten da, diputazio hartzailearen etxera bidaltzen dute gutun bat, no zehazten den pertsona zein gradutan dagoen baloratua eta zein prestazio ekonomiko edo zein zerbitzu eskatu ditzazken oinarrizko gizarte zerbitzuetatik. Lehen esan egun bezala, maksimo batzuk ezartzen dira, eta bueno, maksimo hauek ere ezberdinak dira dependentzi mailaren arabera, noski. Ba, hirugarren graduan, bigarren maila edo lehen mailan egon, bigarren graduan bigarren mailan edo lehen mailan egon, ba, ezberdina izango da kantitatea ere. Esan prestazio ekonomiko hauek 12 paga izaten direla eta eskaera egin eta hurrengo hiletik hasten dela kobratzen hartzailea edo familia. Esan dugun kasu horretan familiko zaintzaileak jasotzen duena laguntza, kasu horretan zehazki posible da prestazio ekonomikoa zuzenean familikoa jasotzeko jasotzera bideratzea. Baina bestela beti konsideratzen da laguntza ekonomikoa hori direla dependentzia egoeran dagoen pertsona horren bizikalitatea eta bizitza hobera bermatzeko. Dependentziaz ari garenean ezberdindu behar degula lehen esan dugun bezala adinduen arloan bideratzen ari diren laguntzak eta egia esan datuen arabera eskaera guztitatik portzentaia handi bat 75 urtetik gorako pertsonentzat ari da bideratzen, baina dependentzi legeak baita ere kontemplatzen du ezintasun fisikon batengatik edo adibidez adimen urritasunaren kasu batzutan baita ere dependentzi egoeran dagoela ikusten bada laguntza hauek bideratzea. Esan behar da, bi balorazio ezberdin direla, ezintasunaren balorazioa, edo bueno, diskapazitate bezala ezagutzen duguna, eta dependentziaren balorazioa. Beti ere, dependentziaren prestazioa jasotzeko, baloratuak izan beharko gara, baremo honen bidez. Datuak begiratuz, adibidez 2009ko urtarrilean, esan duen nuke, zaintzaile ez profesionaletzat, hau da horrez hitz egin dugun familiko zaintzaile horren prestazio ekonomikoa jasotzen, 129.000 prestazio edo bideratu direla. Eta esan behar da datuetan nabarmenki agertzen den beste ezaugarri badela, 185% emakumeak direla laguntza hau jasotzen.